aberik egoentzun, eta galde momentzien zehatik itezun parre, eta behar izin zindako zeretu zitime hori esortu. Hoi, errezio horiek edaurak Mariako tximizko beharrian antzekien nuen, ea batzako ikuenz. Boa tarde, time.
kualitate, bi handere urtea ditu. Familia mozkari edo bat egitea nahinik. Salduko niziko baina etxarako ere eta etortzinetara ez ekiarpa. Ondo pagatuko dira? Hankera zeratuko zaitu ordea, lehen ere ez dago zua geratu. 6 euro emango dizkia. Dira bat, arrezazu. Mesede bat egin behar dira. Nik bisita batzuk egin behar duzketete, baiak etxera lan duta. Ongi da, egingo dizut horren mesede. Eskerrik asko eta bihar arte. Horren arte. Erpio galdu baina, 6 euroko ere etxero gaizki.
zabaltzen zen? Hauxe komeria. Burua galdu behar ote dut, zurekin bakarka hitz egin nahiko nuke. Nonbila nurik etorri altzaizkizu, Bai, bakarren bat ate ondoan dago eta uste guenera azuten dago. Zer osan behar gote dute? Nire gonbidaturen batek ere izan behar du hor. Nik ez dakit nirerik agertuko den hobea hartu gozarik. Sartzen direnean galderak egingo dizkiet, eta zuen isilik egon. Zu noren etxera etorri zara? Ni apaizaren etxera. Apaizak harrapatu ez zuen erbirik? Bai jauna, horregatu zidatu nau jatera. Zu noren etxera etorri zara? Alkatearen etxera. Alkateak harrapatu ez zuen erbirik? Bai dua. Zu noren etxera etorri zara? Maixoaren etxera. Maixoak ere harrapatu ez zuen erbirik? Nahi jauna. Non zaitezkete? Egia alda esan dutena? Nik hori esan baina ez egia. Lekuan argi uzten diguzu bezuretan ere badakizu da. Eta zu ez zer? Tximistaren kontra ez duzu testigu. Eta gainera, bezuretan arpien atrapatu zaituzte. Orduan bakoitzak tximistari 6 euro ordaindu beharko dizkio. Eta beste 6 euro pagatu beharko dituzue, euskadi. Zorionak tximisto. Bai, arrazen duzue. Nik saldukin energia, baina beraiek ez da norma lapurtu nahi zidan eta hori. Bai, nire arabera berreztuko nimuke. Bueno, izango, oso txiste bat. Tifoak, gazteguan sortzearekin bueltan, eta pixka mozatu gazteon, eta guardia zibilak gehatzu esantzien, eta esantzien gaiatik iritzeko honez, eta itzan hartu hori iritzen da. Guardia zibilak gabaino aurreko kurba hartzea, zientea zen da, guardia zibilak guardia juntzien eta esantzien gendik euteko zen, ez ziretik etorri zen nahi, zeak aurre gaten zen etxea, eta ama esan zion, berean bere esan zion, matemate galetzea zein zun aurreko hauean, esateko ikundiko lanak egin apaldu eta bera juntzak. Urre uniak guardia zibilak zitezkien etxea, eta esantzien garan batea egitzeko eta guardia zibilak etxea zen. Hemen jartzeu, oain bideoiak aurren egozitoko ikaslek gaiztua izan nahi zuen gotxua inberduela azotxe zeren dira. Txia zentzeko behar. Diezu, izkutan jalutea da, guazen ginduen lan nahi